Bueno, egun bete-betea, edukinez betea, eguraldi hona dekogu ederra, astelena izan arren bebai gogoz gaude jaiari hasiera moteko, ez? Eta bueno, goizean, nio prestaketetan gabiz, ikusten duzuenez, dekoguz gaiterua, txalapartaria, bertsolariak, kontzertuak, sagardoa txosnan, garagardoa, pintxo banak eta bestaldian txerrikina eta indabana prestatzen ari dena bebai supergozo izango dana. Eta bueno, dantzatzeko gogoa, abertsoak entzuteko gogoa eta egun poli bezak, gero postuak ere bideretu ikusi beharko direz, bai, ez? Gauza pilo bat egongo direz. Gatik gatoz, hemen ekarri hogu bat txakolia, sidra, eta gero bebai pintxoak ingo gogu, gazta Idiazabale gazten pintxoak, eta gero plaza berrien sagarra, frutak generalean, eta bebai handeko guz txakoli eta sidra, butroi eta etxebarria. Barriketik eta ekarduz barazkik. Porru, kalabaze, asak, piperrak, azelgak, letxugak, pipertxorizeruk, kipulak, indabak, duzitxarik gabutxu. Santuto osun beti zen da, erranta pagateko. Horretarako torto zan, gente. Benta urtengo amos a 20% bentak. Niretako aspaldiko partez da, Bilbora torri, konpartzakin elkarlana egin eta gozada bat. Niretako gozada bat da. Eta ekarri dut aben, Basatxerri edo Euskolabeldun txerriaren okela urtero lez, Santo Tomas da Bilbora. Aurten txarri jozu bari ekarri duz, paleta ekarri dudaz. Aurrego besoak ekarri dudaz, 24 beso, eta burduntzien betiko moduan 12 orduz zutan egongo dire, gabeko marteritan etorri nintzen, eta zinaz montaje guztiz egiten, eguerdiko 12-tako preste ondaiken, 12 ordu beteta puntua lanmen gabiz. Jarriko dugu postu bi gure gutegia sartzeko, gure gutegi horrekin batera, sosketa bat antolatzen dugu, txerrikiena eta gero barazki produktuena, denetako guzta deko guz, ez? Eta sosketa hori egingo dugu arratzaldian, eta diru hori, sosketa horretatik ateratzen den dirua, bideratzen dugu elkarte bati. Aurten izango da alternatiben herria, izango da hautatu dugun elkartea, gure filosofiarekin badatorrelako batez be, eta agroarekin ere badeko lako zer ikusirik, ez?